Jakina da bereziak direla Tokion ospatzen ari diren Olimpiar Jokoak, eta berezitasun horretan kirol berriak ere izango dira. Ez dira bere horretan kirol berriak, baina bai kirol olimpiko gisa debutatuko duten disiplina berriak. Hawaii uartean sortu zen surfa, eta 20. Mendearen erdialdean zabaldu zen mundu osoan. Euskal Herrian Biarritzen egin zituen loraldiaren lehen pausuak, eta gerora Euskal Kostaldera osora hedatu zen. Atzo egin zuen debuta Olimpiar Jokoetan, ozeanoan egin zituzten erakustaldiak, eta bertan jokatuko dira gainerako proba guztiak ere. Han izan da lehian Pauline Ado Angeluko surflaria, lehen kanporaketa gainditu badu ere, ezin izan du final laurdenetara pasa. Skatinga, skate deritzon ohol gurpildun baten gainean ibili eta akrobaziak egitean datza. 1940ko hamarkadaren bukaeran sortu zen Ameriketako Estatu Batuetan Kalifornian, olaturik ez egoenerako surflarien jolas moduan. 1970ko hamarkadan mundu osora zabaldu zen. Euskal Herrian, Santzeski marka izan zen skatinga zabaltzen aitzindari, 1970ko hamarkadaren bukaeran. Bi lehiaketa mota daude Tokion, kalekoa, hau da kale itxurako ibilbide batean egiten dena, eta parkekoa, desnibelak eta bihurgune konplexuak dituen pista batean jokatuko dena. Japoniarrak izan dira garaileak kaleko modalitatean, Yuto Horigomek eta Mominji Nishiya 13 urteko gazteak eskuratu dituzte urrezko dominak. Parkekoa abuztuaren 4 eta 5 jokatuko da.